10 urtez, sare ehuntzen ekitaldia burutu dute Gernika Lumoko saretik. 2014 urteko ekainean hasi ziren euskal preso iheslari eta deportatuak etxeratzeko sarea ehuntzen Euskal Herrian. Azaldu dutenaren arabera, testuinguru konplexua izan zen, dispertsio politika eta salbuespen neurri guztiak indarrean zeudelako. Hala ere, helburua argi zutela erakutsi du Leire Gonzalezek. Giza eskubideak konponbidea eta bakea zirela aipatuz, sarea ehuntzari ekin ziotela ere gaineratu dute, eremuz eremu, eragilez eragile, norbanakoz norbanako joan zirela aipatuz. Izpilue proiektua prozesu soziala ere sustatu zutela gaineratu du Gonzalezek eta Gernika Lumon gehiengo soziala dispertsio amaitzaren alde posizionatu zela. Herriko eragile eta espazio ezberdinekin elkarlana sustatu dutela ere aipatu duten saretik. Urte hauetan guztietan sare herritarrak bultzatzen duen helburuarekin gehiengo sozial, sindikal, politiko, instituzional, kulturala eta bar dagoela azalduz. Eta horretan jarraituko dutela ere esan dute helburu guztiak lortu arte. Horrez gain, partaidei eskerrak eman diote, nondik datozen gogoratu dute eta oraindik egin beharrekoa azpimarratu dute. Hain zuzen ere, Ibo Meñikak adierazi du oraindik 135 preso, 17 iheslari eta 3 deportatu daudela, eta afera hau soluzio bidean jartzea ezinbestekoa dela. Tartean, Eneko, Javi eta Keparen egoera konponbidean jartzea nahi dutela aipatu du Meñikak. Izan ere, iraganari lotzen dien sufrimenduaren atal hau behin betiko amaitu eta erresolbitu behar dela aipatu duten sareko kideen esanetan. Azkenik, sare herritarrak bere ibilbidea lehenbailen amaitzea nahi duela azpimarratu du. Helburu guztiak beteak izan daitezen. C'è una vini momentu agati zorionkasunek egin alde bendita zeukiren zidozu kostazu guztien ez dozer guztuko zure ziztari baik